erabilera bultzatzeko neurriak beharko ditugu, eta horren alde egin beharko du gizarteak, apustu bestela hortxe geratuko gara. Sekulako saltoa egin da horretare iristeko ezagutza aldeti, eta gazteak, eta ulermen, bueno, gero eta ulermen handiago horretara iristeko, baina orain digeratzen da, orain nola egin hortatik, ja erabilera gehitzeko, ez? Bai gazteen artean, bai guraso berrien artean, eta baita ere jende nagusiagoaren artean, ez da? Badaudeki lurraldeka ere, badaude desberdintasunak, baina behar bada, claro, orain dela 20 urte horren aldean, askoz egoera hobea, dura barik, pues, niretzako niko 25 urte baino gehiago dira mazkit epaitegietan lanean, eta azkenengo urteetan Gipuzkoan ikusten ari naizena, niretzako hori ikaragarrizko saltoa izaten ari da, ez nire dut ezin epaitegietara jo naiteke, eta langileekin, ia denekin hitz egiten dut euskaraz, ja epaiekin ere hasi naiz, hori orain dela 20 urte hori izan, erabat pentsa ezina. Claro, gero esas papela, orain dik papela produzitzen da, papela dena erderaz, hori horrela da. Bueno, orain planteatu beharko dugu nola aurreratu hemendik. Ba, gabizen horretan, ez da. Herri honetan ere, zerbait egin bada, euskararen kontuan da, hausnartu. Hausnartu, eta ni bentset horretan, oza, ezkedokatelan etzian apaletegi bat, dana beteta hausnarketarekin. Eta danok, gainera, danok esaten dudan ean da, gizarteragileok, administrazioa eta matizazioak alde batera utzita, da irakurketa berdina. Oza, hemen gauza asko eginda, baina handino gauza asko daude egiteko. Oza, diagnostikoa nola bai, konpartitua. Orduan, zertan ari gara, hainbeste hausnarketa eta hainbeste, guazen urrengo pausua emoten, zeka, gu hausnarketan jarritzen dugun bitartean gainera, gizartea aurrera doa. Eta sartzen dira, gauza elemento pila bak, ente gaztea, ez dokan hainbeste atzikimentu behar bada hizkuntzarekin, ez dakiz zer, eta zer egin da, zer gertatzen da, ba, erabilera bera, ba, gora egin beharrean, ba, bueno, badakigu zelan dagoen. Eta batzutan olakoetan gainera, geratzen gara, harrituta, ez zer espero dugu ba.